78. pasartea. Andrea azken ukituak ematen ari zaio erretratuari. Pintzel muturra bermatuz, ez irudiaren hilean, ez bekokian, ez bularrean ere, baizik eta ahoan hitzaren konplizean. Analogiaz nire begiak interpretazio naturalak esleitu dizkie esenako elementuei. Mihizea idazkuntzaren esparrua da. Margoen ontzitxoak idazkera eragiten duten datu biografikoak. Estiletea adieraziaren naiz eta adierazlearen soberakinak arazteko erabakimena, zure esko kutsatila iraganeko bitzien edo memoriaren gordailua. Ispiluan bere burua aztertzen ari den pintorearen jarrerak erakusten dit xehetasunez aditu behar diodala. Neure izateari. Begiradak eta buru pixka bat makurtuak ezer lehiatzen ez duenaren baretasuna ematen didate aditzera. Hauxe besterik ez du gogo, geure burua izatea eta denean ikusaraztea. Eta zer adierazten ote du alderantzika dagoen ispiluak, errealitatea erdizka baino ez istaltzeko gaitasuna, edo agian kontzientziaren ispiluan bitartez ikusi ezin dezakeguna, edo biografiaren eta oskol genetikoaren erruz ikustea iristen ez garena, edo benetan ikusi nahi ez duguna. Behar bada ispilu hori besteak dira, garenaren irudia osatzen dutenak, asaldagarria zer erabat zeharkako ispilu horren esanahia.